Ongi etorriak Euskal Zitira. Gaurko saioa ere sorpresaz betea izango da. Bi lagun gonbidatu ditugu, biak nafarrak eta euskaldunak, baina herri ezberdinetakoak. Gaur hemen, elkarra aurkeztu eta beraien esperientzia konpartitzeko aukera izango dute. Iristear izango dira, beraz goazen gaurko gure gonbidatuak ezagutzera. Ara, hemen dugu lehen gonbidatua. Ongi, etorri Euskal Zitira. Kaixo. Zer moduz? Ongi, hemen, telefonarekin. Bueno, konta iguzu, nortzaren, nondi zatozen, gure ikusleak ezagutu, ez du ezagutzeko? Bale, Mikel naiz, ez da izen propioa, Mikel Aingeru ditzen naiz, baina ditzen didate Mikel betidanik. Eta Eugitik nator. Herri politia? Bai, oso. Bai neguan, bai udaberrian, bai udan ere. Badauka mendi asko eta urtegi bat. Urte sasoi guztietan duzu gustoko orduan. Bai. Eta beti bizitu zara bertan? Ez, egon nintzen Burlata bizitzen 10 urte edo 11 alako zerbait egon nintzen, eta jo nintzen ara, eta nire seme alabak horre ere egin ziren, eta orain duela 2 urte edo alako zerbait joan nintzen berriro herrira. Herrira itzuli zinen orduan, jaiot herrira. Bai, eta gainera amaren etxera, hor da baserri bat, bizi zen baserri batean, eta orduan banatu genituen anaien artean, eta egin genuen bakoitzaren etxe bizitza. Orduan baserri giroa eta baserri bizitza maite duzu? Pilo bat. Eta lana ere bertan egiten duzu edo? Ez, nire lorazaina nahi, Iruñeko lorazaina, bai. Hor lorategietan egiten du lana, bai. Zuaitzetan eta bai. Beti kanpoan orduan, ez da? Bai, kalean, bai. Beti kalean. Bai, egia da. Nabari da, kolorea duzula. Bai. Oso ongi. Gorri-gorria. Gaur badakizu hemen hitzordu sorpresa bat duzula. Hain zuzen, aurrez ezagutzen ez duzun pertsona bat aurkeztuko dizugu, eta berarekin solasaldi bat izango duzu, nahi duzun guztiaz hitz egiteko askatasun osoz. Bale. Pres baldin bazaude, aurkeztuko dizut. Bale. Ongi etorri! Kaixo. Nor zaitugu? Maria naiz. Maria zara. Eta nondik zatoz? Antxoinetik nator. Antxoinen darra zara izatez, edo gero joan zara bertara? Bai, Iruñekoa naiz, eta duela 13 urte edo Antxoinera bizitzera joan nintzen. Bueno, ia badira urteak, Antxoin darra sentitzen zara orduan, ez da? Bai. Eta lan Antxoinen egiten duzu? Ez, lana Tarrabian. Doan ibiltzen naiz, bai. Irakasle bezala. Irakaslea zara, Bai, aurrezkuntzako irakaslea. Lanbide gogorra edo agian, baina politia ere bai, ez da? Oso polita, bai. Zer da gehien gustatzen zaizuna? Umeekin egotea. Bai. Umezalea zara orduan. 3-4 urteko ikasleekin egoten naiz, eta oso polita. Eta gogorrena edo? Bueno, gogorrena gurasoak izaten dira, baina, ongi. Karo, ez da aurrekin bakarrik tratatzea, gurasoekin, familiekin ere bai, denetik egongo da. Hori da, bai. Baina, posi, justora. Eta Antxoain herrian parte hartzailea zara edo horrela, edo? Bai, orain duela hori 3 urte zinegotzi bezala, nago, udalan. Euskara zinegotzia eta parte hartzea zinegotzia. Eta gero herrian, herri mugimenduan, berez etortzen naiz herri mugimendutik eta bukatu dut udalan. Zinegotzi moduan, ez da? Eta esperientzia positiboa izan da, edo? Orain geratzen zaizu beste urtea? Bai, beste urte bat, bai. Oso desberdina. Kalea eta udala oso desberdina, baina, gogorra, baina, emankorra ere. Gaur hemen, esperientzia horiek denak eta askoz gehiago konpartitzeko aukera izango duzu zure solaskidearekin. Prest bat zaude aurkeztuko dizut. Bai. Bera Mikel da, Eugiti dator,
Eta hemen Maria, Antsoa indik. Kaixo? Kaixo, imuso. Imuso. Bikote bakarrik utziko zaituztet, eta espero dut primera moldatuko zaretela, ziur, ondo pasa, eta gero itzuliko naiz, bale? Bale, ados. Gero arte. Agur. Pizza pinari gabe. Nire izena Maria da. Antsoain, 52 urte. Irakaslea. Zarra. Lagunekin, familian. Gustatuko litzaidake hitz egitea euskaraz, euskaldun berriekin, euskara ikasten ari direnekin. Zuka. Keba nire herrian euskara hutsean. Bueno, eta nondik zatoz? Ni Eguitik nator. Ez dakit ezagutzen duzun hor Esteribarren goiko partean dagoena, iparralde ondoan. Batzutan pasa izan naiz eta egon naiz, ere urtegia... Bai, urtegia dauka, bai. Urtegia eta gehiago. Gaztainak hartzen ere, beti bezala. Jende pila bat ez, doa? Pues ez dakit, baina autobusak eta, ja eskolatik ja joaten dira autobusak hartzera eta, pizkat desmadre da, baina, ja orain ja herriko jendea ja ez du hartzen, orduan, gelditu dira nola libre, baina gaztainondoak badaukaten nagusiak, ez dira mendikoak. Eta badago murriztua edo zerbait? Ez, orain ez, baina aspaldian bai, eta izkanbiak izan zituzten, batek eskopeta bat atera zuen behin, bai, beraz zeukan txerriak eta zen beraren bazkariak, orduan jaten ziren jendea, pun salkuak eta gaina saltzeko, eta ongi, ni, ados nago berarekin zen, berarenak ziren, eta baina orain ja, edo nork hartu alda, bai. Bai, pasatu naiz, saioa mendira joateko ere, hortik. Claro, saioa mendira. Eta zu zara, Iruñekoa zara? Iruñekoa, baina, orain Antsoainen bizi naiz. Bai, garama 13 urte edo Antsoainen, eta hortzen, ja, bizitza hor egiten dut. Seme-alabak, lana, eta... Eskolara, lana Tarrabian egiten dut. Bai. Irakaslea naiz. Ongi. Haur hezkuntzakoa eta... Irakaslea, jode. Baina hori zaila izan behar da, ez? Ez dakit, hainbeste umetxo horre... Gustatu behar zaitzu. Bai, hori militante izan behar zara, ez? Bai. Oso garbi nuen ni zitzailea izan behar nintzela, irakaslea, eta gainera haur hezkuntzakoa. Eta horretan ikasi nuen magisteritza, hemen, unibertsitate publikoan. Eta ongi, eta hortxe bukatu nuen, batera nituen osaketak eta... Eta ze urteko dauzkazu? Txiki-txikiak edo? Sartzen ditut 3 urtekin eta uzten ditut 5 bale. ziklo hori. 3 lau 5 urte. Bale, 3 urte hor. Eta gero berriz, ez zara 3 urtetara. Egiten duzu 3 lau eta jende berberarekin edo? Bai, talde berdinarekin egoten naiz 3 urtez. Eta gero berriz, aztenen gara, hori. 3 lau, ongi, bai. Horrela ikusten duzu, umen bilakaera primeran, hartzen dituzu txiki-txikiak eta ja 5 urtekin, Bai. Txagoetzen duzu oso ongi, umeak. Eta zu, zertan, ibiltzen zara? Pues ni, begira, Eguin bizi naiz, eta han daukat, baserri batean bizi naiz, eta daukat lanpilo bat, baina nire lanbidea da Iruñeko lorategietan, ni lorazaina naiz, funtzionara naiz ere, eta han nago zuhaitz talde batean, egiten dugun, hori mosten dugu zuhaitzak, edo murrizten, edo adar lehorrak, edo orain San Ferminetarako daukagu. Kriston lana, izango duzuen. Pilo bat, bukatzen da mundua, momentu honetan. Bai. Dena da toaletxe, baina, oso gustora. Kalean, egunero. Kalean, hori da importantena, badago arriskurik ere. Hori jendea ez du ikusten, baina badago. Azkenean hori biltzen zarete zuhaitzetan, edo errotondetan, eta... Badago, nentare kamioiak, autobusak, eta askotan daukagu beldurra, baina, ohitura daukagu, 25 urte eramaten ditut hor, oseak epentsa. Ja, kontrolatuko duzu... Bai. Eta beti zaude zonalde berdinean, edo... Ez, eramaten dugu, gaude bitalde, eta orduan batek eramaten du zonalde bat, eta beste nire nago
takoneratik, bueno, burlataraino llegatzen da nire zonaldea, eta gero beste aldetik ere unibertsitatean, eta besteak eramaten dute auzoak. Orduan, noiz amenan nahazten dugu, lanaren arabera, baldin badago lan gehiagi edo... Bai, pasatzen zarete edo laguntzen duzue. Baina oso gustora, oso gustora. Gustatzen zaizu ere lan hori, klaro. Bai, egia da, gustatzen zait, bai, egia da. Eta, bueno, orain hor gaude, badaukago arazoak, hori da, jendeare, ez gaude jende asko, orduan, beti gertatzen da zerbait porrarekin, eta zer, eta... Baina horretarako ere hori jakin behar duzu, edo kontrolatu pizka bat, loreak, noiz landatu... Baina, hori ez dut egiten, bakarrik zuhaitzetan nago, egiten dut, zein nire lana da hori, goizean ematen didate lan bat... Ibilbidea edo lana? Bi apeo, bi ez dakizer, eta... Pinarekin, Mitxel, Eugi, 59, Lorazaina, Berria. Seme-alabekin beti eta gero jakiten duenarekin, ezagutzen duenarekin, bai. Jende guztiekin. Zuka. Ez. Momentuz ez. Ongi da. Orduan ere, mendia ere gustatzen zait, pilo bat. Ondoan duzu gainera, hor Eugitik... Egunero bueltatxo bat saiatzen naiz behintzaten baten hori buelta bat. Ordu bateko buelta bat, edo... Baina, normalian urtero joaten naiz trekin bat egitera. Bidaiatzea gustatzen zaizu? Bai, pilo bat. Gero eta gehiago. Bai, dirua, gero eta gutxiago dagoa, baina... Baina denbora ere izango duzu? Bai, administrazio porrak dira, zuak izu. Zuk ez dut euskazu desberdinak, gara, zu. Bai, nik udan izaten ditut. Claro, udan, neguan, eta gero santuan, ez kesatu, ere. Ez naiz kesatzen, ez. Ni bakarri, 30 egun horiek, eta gero San Ferminetan ere ez du lan egiten. Orduan, urtero prestatzen dugu bidai bat. Hungarian egon ginen, Islandian, Marokon. Urtero bat egiten duzu? Urtero bat, aurten ezin nahi joan, zen badaukat belauna gaizki eta bakuntza jasoko diaten, ez dakit. Hor dago... Auskalo. Bai, beldurra daukat, baina azkenean ezin dute bili ere eta... Eta probesten duzu ere hori, trekkin egiteko joaten zarenean kanpora? Bidaiatzen duzunean, trekkin egiten duzu? Bai, bidaiatzen duzunean. Bai, normalean... Ondartza ez? Ondartza agian kotxetik ikustea gustatzen zait, edo paseatzea gustatzen zait, ondartzatik bai. Baina hortik barrura, bainu bat bai, baina gero horre gotea alpilpil ez. Ongi. Zu joaten zara ondartzera. Bai, ni normalean urtero, nire oporrak duela urte batzu bidaiatzen nuen gehiago, umeak izan aurretik bai. Orain bi ume ditut eta hori. Bi? Eta gazteak. 10 eta 13 urte. Koskorrak oraindik bidaiatzeko ez daude eta nahiago dute hori, ondartzara joan eta posibiltzen gara hurbiletik ere hori. Valentzia aldera, Tarragona, Saloura ez gara... Ni gara jartan ere Saloura joaten nintzen, urtero. Ez, Valentzia aldera edo horrela, baino bai ondartzara. Eta gero piztina. Hemen badakizu Iruñerrian baditugula igerileku pila bat, eta han ematen dugu... Antsoainen daukazu ez ona, ez? Antsoainen badugu bat. Puntuan apuntatzeko. Badauka lagun batan. Badugu idaki ere, hori, gimnasioa eta txorroak eta gauza horiek. Gara esan zidaten, daukar lagun bat eta berak esan zidaten juega, eta gainera ez da nahiko merke, erabili behar duzu, claro. Bai, udalakoa denez, hori, badu subentzioa eta hori, merkeago ateratzen da bizi direnentzat, erroldatuentzat, baino badago jende pila bat ez dena antsoaindarra eta... Azkenean behar dute ere jendea, instalazioa oso handia dira, ez? Pena da ez duela, udarako ez du belardi asko, ere. Azkenean dago herriaren
erdialdean eta etxe bizitza inguraturik, orduan ezin da hunditu, orduan, bueno, belardia eta hori gelditzen da pixka bat eskaz. Baina gero, bueno, badu polikiroldegia, badu frontoia, badu... Itza saltzen herria, ez? Noski. Ongi. Bai, horretarako nago udalan ere, eh? Udalan zaude. Ordu normala, hau da, embajadorea. Bai. Ni ere udala eskontzejua nago. Zer daramazu zenbat urte hor? Bakarri bat. Urte bat? Bai, lehen egon nintzen, Estelibarko udaletxean duela, egon nintzen 8 urte, baina duela, izen bat, legalizazioa llegatu arte. Bai. Hortia kanpora eta bakarrik hor kontzejoan eta sartu nintzen pasan urtean, eramaten du urte bat eta beste bat falta zaidan, hortik kanpo. Eta errepikatzeko asmorik? Ez dut uste. Azkenean, eramaten dut urte asko, egon nintzen lehen ere, udaletxean, eta... Errelebo pixka bat, ez? Bai, egia da. Soberan gaude, uste dut. Ea suertea duzun eta norbait topatzen duzu. A ber, ez dago erreza, Ez da erreza, ez. Guk ere, daramagu hori 3 urte, gelditzen zaigu bat, baino, ez dakit, zer gertatuko den. Gero llegatuko da datorren... Maiatza, edo txailan, bai. Eta hasten dira zerrendak, eta horrek ezer, eta zuz... Nahiago dut hondartza, mendia baino. Denetarik entzuten dut. Ez dut instrumentori jotzen. Bai, panderoa. Ez dut gustoko irakurtzea. Ez da oroitu ere, zer irakurri nuen. Ez da ere. Ez gutxitan. Batzutan frontenisea, baina horrela, hobi bezala, ongi pasatzeko. Lehen bidaiatzen nuen, baina orain ja, umeekin eta hola, gutxi. Azken bidaia, ez dakit, brasilera izan zen. Izan daiteke. Baina, hori, desberdina, ni beti bili nahi zantzuainen herri mugimenduan, kulturan, eta hori, baina, herri tar bat bezala. Gauzak antolatzen, eta, sartzen zara hor udalan, eta da beste mundu bat. Hori da, desberdina. Kristona. Ez dira gauzak egatzen, eta zer da. Niri gertatzen zen. Egunerokoa jaten zaitu, nahi duzu gauza pila bat egin, eta zinezkoa. Pasatu behar dira, pasatu behar da legislatura osoa, 4 urte, eta esaten duzu, baina hau ez dugu egin. Ez dugu ez egin, Bai, ez gauza asko egin ditugu, baina... Baina nahi duzuna, baina gutxiago zen, karo, egunerokotasuna... 4 urte dira oso gutxi. Oso gutxi, bai. Behar dugu gainera hori, gure udalan, soek darama egon da, urte pila bat, eta duela 3 urte atera genuen guk, eta, klaro, horri, buelta bat eman bar zaio. Bai, baina historia azkenean hori ez dago denborarik, hori gertatzen darako guztietan. Baina llegatzen ari dira besteak, eta nola dagoen... Bai, orduan, espero dugu errepikatzea. Ez dakit nik behintzat, baina gutxien ez taldea eta hori... jarraitzea... Bai, hombre, eske behar da. Behar da ere hori, herritarrak ere ikusteko, aldaketa bat eman dela, eman behar da denbora. Bai. Baina, bueno... Gutxienez 8 urte, gero hortik aurrera, bai. Hala ere, hobeto negoen hor, herritar bezala. Bai, eske askoz, ez dakit, aberatsago da. Kalean. Ez duzu ardurarik, ez duzu presio hori, zen azkenean hor udalan zaudenean, zureak, besteak, beti nahi dute... Egira zer egin duzu. Bai. Baina, bueno, zuek zer modu zibiltzen zarete hor egin parte hartzea eta jendea... Herrian, hori kontzeju horretan, zaila da, eugi herri kurioso bat zen, ez dago langabezirik. Ordu, bizitza da nola erreza, ulertzen, pasatzen du denetarik, ez? Nire kotxea, nire etxea, nire martxa eta nire porrak, ez? Eta ongi iruditzen zaite, baina gero herria ere eman behar duzu, herriko gauzak egin behar dira, ez? Eta ez dago jenderik hori egiteko, eta niri hori partizipazio falta da
Eta, claro, azkenean, hori, beti berdinok egiten baldin baitut gauza bera, azkenean haiek aspertzen dira, eta ikustara, eta nor etortzen den berriro, atzetik ez badator norbait. Eta baduze hor elkarteren bat, edo zerbait labiltzeko toki bat, edo... Elkarte bat da, elkarte gastronomiko bat, eta kito. Bai, baina ez... Gero, bai udaletxean, Esteri-Barren bai daukagu. Hor bai... Hor mugimendu gehiago, ez? Bai, badago orain part movida bat, eta, bueno, gaur dago bilera bat, ere. Baina, bueno, badago mugimendu gehiago. Aman komuneko gauzak egingo dituzuela, ez? Zestozoparekin eta udaletxean, bai, gehienak dira. Konsejoak ez daukate... Nola esaten da, pues, eramaten... Bai, potestat edo... Bai, joder, ez gogoratzen. Ez dira vinkulanteak. Eramaten dituen guztiak dira, da udaletxea. Urbanismo, dena eramaten du. Orduan, herrian gelditzen da nahiko pobre, ez? Gauzak egiteko. Urbanismoare ez duzu zer egin zen, ganditu behar dutean, udaletxean. Eta zuek ez duzu parte hartzen gero hor udalan? Badago orain saiatzen da, badago orain ja, badago kontzeju mai bat. Baina, bueno, udal berria etorre zenetik, orain naturatu zuten hori kontzeju maia. Orduan, aste honetan daukago beste bilera bat hor, eta... Baina hori ere oso zaila da, zen herriak ere oso txikia, Esteri-Bar dauka 28 herri. Herri, klaro. Ba, flipat. Eta Ugi oso txikia da. Ez Ugi 300 biztanle eta 20 edo 30 edo alako zerbait. Eta bakoitza bere beharrak izango ditu, ez? Bale... Nahiak? Bidea hau, ezakize. Claro. Egurriko lotea eta dena eskatzen. Baina, bueno, hori azkenean da ohitura bat, ez? Gero esaten baldin bat zerbait ongia, jendea normalean ulertzen du. Ez zindera egin bera nahi duena. Ja, claro. Eta ala... Bueno, tokatu zaiguna. Bai, egia da. Eta bestela, zer, zuk ere baituzu semea? Bai, baitu bi. Bat ohiuta... Eta herrian bizi dira? Ez, bueno, bat etortzen da nahi duenean, badauka lana ja, fijo, gainera dauka lan fijo bat. Eta beste ikasten ari da orain. Eta, bueno, bere amarekin bizi dira, baina, bueno, gaur bertan joan da Eugitik Begurlatara, hitzen dira orain batez ere udan, baratzen ditugu... Baina gustoko dute herria eta hori, bai. Gazteak igual Iruñera etortzen dira... Bai, ere kuadrilla eta bai, baina, bueno, bera dauka bi aldez. Bi kuadrilla. Bai, bi edo gehiago, baina, bueno, bi gutxienez bai. Mendia. Rock and rolla. Ez. Palmak. Orain, bai, gustokoa bai, baina ez dut irakurtzen. Sendabelarreko liburuak, rezetak jakiteko eta ikasteko. Ez nezo gogaritzen. Bai. Asko. Bulgarian. Noiz hasi zinen, edo zu euskaldun zarra zara edo euskaldun berria zara? Bueno, ni txikitatik euskaraz egin dut. Bueno, nire, bai, ikastolan. Ikastolan, eta, bueno, udal ikastolan, ibili ginen hor garaio... Hemen Iruñan? Bai, baina, bueno, ibili ginen garaioietan hemendikara, burrukatze, bueno, ez dakit ezagutu zenuen, edo klaseak Gaztelu plazan ematen, Antxoainen begira, ze kurioso, Antxoainen hasi nintzen ere 3 urtekin ikastolan, begira, eta bukatu dut hor, bai. Eta, bueno, bai, hor ikasi genuen, nire anaia eta biok, eta, bueno... Claro, ja errestasun handiago daukazu ja gero eramateko, ez? Ja bien txikitatik ikasita. Bai, zu ere hasi zinen... Pues begira, nire daukat, historia kurioso zen, ni txikian nintzenean, bazegoen haurtzaindegi bat herrian, lehen hasten ginen 5 urtekin edo 6 urtekin, ez? Eskolara, ez? Preeskolar edo. Bai, aloko zerbait. Eta, bueno, hango zaindari zen euskalduna. Eta guri hitz egiten ziguten euskaraz. Gero joan ginen eskolara, eta, bueno, amak esaten zidan, nahiko ongi hitz egiten nuela euskaraz, amatxirekin, edo alako zerbait hitz egiten nahi gogoratzen.
baina gero ja joan ginen eskolara, eta, bueno, han zegoen, el más facha bueno... Zubirira joaten zineten? Ez, horre, egin bertan, Egin. bai. Ordu tipo horrek, bueno, zen, bueno, ja esan dizuna, osea, eskolaren kontrako tipo bat, baina, kuriosoa da ere, apaiza, Martin izenekoa, zen Euskaldun, peto-peto ez dakit nongoa zen, osea, ez nahiz horritzen orain, erasungoa edo hortik, eta gainera gustatzen zaion pilo bat. Eta berak ematen ziguten, extraeskolar moduan, euskarazko klaseak ere. Baina gero ja, hori ez dakit hiltzen edo ez dakit zer, eta gero hasi nintzen horregin bertan, izan ditut hasiera asko. Gero gau eskola bat, izan genuen, 17 urtekin hasi nintzen, eta gero ja, behin ikasartutan, burlatan, eugitik burlatara egunero. Hori bai meritoa, Joder, meritoa. Dirua matrikular, gasolina, gehiafariak, eta gero ja inapen hasi nintzen, ja funtzionara sartu nintzen, eta hasi nintzen hortik, eta utzi nuen naeka, eta ja hortik, ez dakitzen bat, trinko eta trinko, barnetegiak, gogoak nituen, baina, gara jartan ez izan, txikia ziren, eta hori... Bueno, kuriosoa, ez? Bai, orain... Esan nahi dut hori, hasieratik hasi zinela, ez? Baina txikitatik, baina labukatu gabe gaur egun arte. Bai, eta ikasi bat du askoz gehiago, oraindik, baina... Nik ere hori ikastolan, gero institutoa, gero ere suerte izan nuen, zen ikasi nuen hemen unibertsitatean. Magistritzen euskaraz ere? Bai, euskara zegoen karrera bakarra zen, orduan primeran, bai. Orduan ja, eta gero ja hasi nintzen lanean, ja hori. Eta zure umeak nola hitz egiten dute? Pues txikitat euskeraz egiten ziguten. Baina orain adin horrekin esan nahi dut, 10 eta 11 urtekin. Pues kostatzen zaie pila bat. Kapullo dira, bai. Nik egiten diete euskeraz eta erantzuten dute erderaz. Osea, badakite, eta begira, beraiek ikasi zuten erderaz, gaztelaniaz hasi zirenean eskolan. Baina izan zen hasi eta, osea, tita batean harrapatu zuten. Eta, bai ibili ginen etxeko giroan bai euskeraz, baina gaur egun oso zaila egiten zaigu ikusten dut, eta begira, Antsoainen badugu, zorionez, dagoen eskola bakarra da de eredukoa, orduan denak euskarara joaten dira, baina gero da, hori, oraindik nabaritzen da, herri mailan eta etxeetan, kalean, giroa erdalduna dela, eta oso zaila egiten da, eta saiatzen gara, aisialdiko gauzetara bidaltzen, kapaldietara, baina oso saia. Joaten dira eta nire erdaraz, bai, jarrera hori, ez dakit. Ba, nire borroka ditut ere, izan ditut beti. Baina, gero eta gehiago, nire haiekin txikitatik hasi nintzen hitz egiten euskaraz, eta hasten baldin badira erderaz erantzuten, dut ez ulertzen. Kasurik. Eta jarritzen dute euskaraz, eske da, ez dakit, baina... Nik uste dut ere godela bolada bat, niri ere gertatu zitzaidan. Baina orain hitz egiten dugu, eta telefonoz eta bidaltzen dugu WhatsAppez ere euskaraz. Hombre, nire itxaropena da hemendik urte batzuetara, beraiek aldatzea txip hori, eta beraiek izatea lagunekin, harremanak eta hori dena... Ez dakit, ez dut gogoan orain. Bez, hola ez. Ez dut hola ezer faltan botatzen. Ez dakit, dena txikia da eta ikusten da berehala, dena herrizarra batez ere. Ez dakit, Antsoainen geratuko nintzateke. Nire lagunak, eramango nituzke. Horrela bereziki, ez dakit zer esan. Bai, alaba jaten da, urtero badaukau lagun, bihar jaten da
saldo gura, joaten dira, esan bat ditu, ez da, egizen bat urte, kanpin berbena, eta dute beste kuadrilla bat. Eta hemengoak dira. Batzuk Andoaingoa, beste batzuk Donostikoa, beste batzuk katalandarrak ere, eta denetarik, eta erraten dit, bera, ere, han hitz egiten duen euskaraz. Karo, eske, Andoaingoak eta horiek, ohitura askoz gehiago daukaten hemen baino. Baina nik ikusten dut, mendik aurrera, gure itxaropena da hori, baina gero zerratatuko den, zai izanen da, eske ez dut ikusten... Hombre, nik badut esperantza, eta kalean ere, nik uste du hori gure generazioa eta euskaldunak direnak edo ikastoletan ikasi dutenak eta guraso horiek seme-alabak izaten ari dira, onditzen, eta nik uste dut Antsoainen behintzat entzuten dela gero eta gehiago euskara. Herri handia da ere, eta hori azkenean abaritzen da. Baina kostatzen da. Hori herrian adibidez, 28 urtetik bera, nik uste dut, ez dira izango gehienak, baina eguneko 98 pasa dira D eredutik. Eta nik esaten ez bat diete euskaraz, behiak hitz egite dute erderaz dena. Ni haiekin badakit bide guztiak hitz egite dutela, beti euskaraz hitz egite dut haiekin, ez? Eta normalean erantzuten diate, normalean, baina batzuk badago makarria batzuia 18 urteekin, este pasota. Eta orduan, bueno, ez dakit, agian jende gehiago, nire adinekoak ez dakite, hori da historia. Claro. Ni egin ez naiz bakarra, baina badago batzuk egon zirela ikastolan, eta gehienak ereduan, lehen zegoena. Gutxi. Orduan, karo, ikasten ez baduzu zure kabuz, ez dakizu. Eta ez dakit, ikusten dut bazen belaunaldi bat euskaldun petoak, eta gero erdian ez, eta behan bai, eta ez dute hitz egin nahi, eta jode da. Bai, pixka bat ez joaten zara hor paretaren kontra. Bai. Eta gero hori askotan ez dakizu nola egin, niri gertatzen zain nire lanean gauza bera, gehiengoa oraindik ama hizkuntza erdara da, eta kostatzen zaie pila bat, eta euskaldunak direnak erdalduntzen dira berehala, eta ez dago modurik, eta batzutan ez dakizu nola asmatu, egiten dituzu 1000 kanpaina, eskola barruan, baina ez dago modurik, ez dakit jarrera hori, ez dakit, noiz aldatuko zaien txipori, edo batzutan ikusten dutez, eskolako hizkuntza bat bezala. Bai, nola zigor bat, ez? Bai, batzutan ere, orduan da eskolatik atera eta arriaz aldatzen du txipa eta dena erderaz. Eta patioan ere, gu hor gogoratzen naiz, Burgolatean bizi nintzenean, Ermita Berrin gauza bera gertatzen zen, ume guztiak erdera, dena jakite dute eta denak erdera da, ez? Da kurioso. Nik uste dut hori errepikatzen dela, ez? Gure garaian segurazki gertatuko zen gauza bera, egia da ere nik uste dut igual militantzia igual handiagoa izaten zen, ez? Zen borroka bat, azkenean. Borroka bat, klaro. Gu nahi dugu ikasi eta hitzekin, haiek dakite. Orduan ez du izaten, ez dute izan hori borroka hori, orduan zeratik ez dute maite inbeste. Horregatik esaten dut, igual helduagoa direnean hartuko dira, badakit hizkuntza bat, hasiko naiz erabiltzen. Ahazten da pilo bat, jarraitzen badute eskola, gehi institutoa, gehi, nik uste dut, horiek bai. Egia da erabili behar duzula, bestela, eta klaro, gertatzen dena da, normalean ikasten duzuna da gehiago akademikoki. Gero hitz jariotasun hori ez duzu, orduan kostatzen zaizu pila bat, eta... Bai, ikusten da, normalean abizpilak direnez, baina besteak agian gelditzen diratzean, eta... Bai, eta ez dute hitz egiten, mozten dira... Eta gutxago, eta gero, haiek ikusten dute, lehen hitz egiten zutela oso ongi, eta gero orain zailtasun gehiago, azkenean joten dira erderara, eta... Nola denak ulertzen dugu, ez? Bai, hori da, esate dute, zertarako alegindu behar naiz, ez? Orain dago Euskaldi mobila horrekin. Bai, egin behar duzue... Baiaran egingo dugu, bai, gu ere, bai, badugu... Bueno, egingo dugu, ni pizka bat kanpoan, barnean, baina kanpoan ere, hau bilerak ezin da izan,
orain ez ez horretzen. Ez. Falta zaiola, pues ez dakit, jendearen partizipazioa edo gutxi, baina ez da importante, gauza importante bat, bai. Pues ez dakit, mendira joan edo ez dakit, edo mendira eta buelta eman herrian. Ez, egin. Familia eta lagunak. Ez. Ez. Baina, bueno, bai. Iniziatiba polita, ez da? Oso. Herri batzuetan ari dira egiten kristo kanpaina. Atarrabian egin zuten oso polita. Atarrabian egin dute bideo bat, Egoesen ere ari dira. Gaude ere, egin dugu grabaketa eta hori, baina, oso aurreratua. Bakoitza bere esaldiak esaten eta... Bai. Baina, historia polita iruditzen zain. Bai. Pues gu ere Antsoainen ere hori, apuntatuta gaude, talde motore bat dago, baina kostata. Nik bai esan nuela, begira, horretan ja ez naiz hartuko, eta hala ere sartuko naiz, eta hainbat gauzak ja egiten ari naiz, baina bai, oso polita. Izango da hori, azaroaren 23-tik... Hogeita irutik abenduren 3-ra, horrela Euskal Herri osoa, hau bizi belarri prest. Zu hau bizi, izango zara? Hau bizi, beren ezait. Baina bintzat, hau bizi sartuko, dauka txapa eta ez dakitzen. Ja lortu dituzu txapak eta dena. Txapak ez pegatina. Karri zituzten pasan eguna izan genuen hori Esteribarko eguna. Ja hasi ginen banatzen pizka jendea jakiteko eta ber batzuk prestitzen dela bai bilarri prest edo bestea. Baina, nola ateratzen dena. Nik uste dut hemendik aurrera... Pena da orain uda hori, tartean egon da geldituko dela pizka bat geldituta asuntoa. Luzea da, Ni hori ikusten nuen, esan nuen, otsailatik abendura, madre mia, ez daude. Dago, egiteko 11ako hori, 11 egun horiek. Baina nik uste dut, iniziatiba horrekin zuk ez da bakarrik egun horiek baizik eta... Claro, eski joan barzara txip hori ere aldatzen denborarekin. Ematen duzu denbora, 8 hilabete horiek hitz egiten, baldin badukazu jakiten duzu zerbait, eta, Bai. A ver, zer nola ateratzen den, Pues aterako da ongi. Agian ez da, partizipazio mailan agian ez da izango, Euskalo, inoiz ez dakizu. Igual gero, gu beti izaten dugu gauzak antolatzen ditugunean, hasieran antolatzen duzu bilera bat eta laukatu eta esaten duzu, ez da zer aterako, baina gero beti ateratzen da dena, aurrera, Beti ateratzen da, bai. Beti berdina gaude, hori bai, baina, Bueno, Maria eta Mitxel. Moztu behar dizuet, Ikusi dut, hasieratik, hasi zarete eta primeran moldatu zarete, isildu gabe. Zemuzko esperientzia izan da? Ona, espero unona, baino ez dakit lasaiago eta... Bai, eroso. Normalen zu egiten, zara esertzen bai batean eta ez ezagun batekin hor. Zenbat urte dituzu, no? Edazo trabajas, hori da. Errepikatuko zenukete esperientzia? Bai. Zagatik ez. Posten naiz. Aipatu dituzue, zuen lanbidea zaritu zarete, euskararen inguruan ere bai, zaletasun batzuk ere bai, horrela aipagarriena edo deigarriena egin zaizuena elkarrengandik? Nahiko gauza mankomunak, ditugula. Zinegotzia gara biok eta... Euskara munduan ere. Baita ere, eta bidaiak egin zituen ikari nahiz egiten, gai bastante sortu zaizkizue, amankomunean dituzuenak, eta zaletasuna, lanbideagatik edo, eta... Hori ere ematen dizu erostasuna ere itzaiteko, gero. Ederki aritzu zarete, eskerrik asko. Agurtu behar zaituztegu, mi esker, Euskal Zitira etortzeagatik, eta, beste bat arte. Berdin. Ondo segi. Gaurkoan ere, solasaldi atsegin batez gozatzeko aukera izan dugu. Izan ere, Mitxel eta Maria primeran moldatu dira hasieratik. Hurrengo saioan beste bi herritako bi gonbidatu izango ditugu, beraz ez ezazue galdu.
Ongi izan eta hurren arte. Aio! Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.